garai hortan, 77, 85 hortan, Euskara zegoela iaia etxeko eta familiako hizkuntza moduan. Etorri ziren gero ikastolak ere hasi ziren lanean, eta orduan sortu zan hor giro bat, esateko ez, euskara etxean bakarrik ez, zabaldu behar dugu beste eremuetara, eta hor zan Eluiarren gunea. Hiztegia, liburu arroxa. Irribarre ateratzen zaizu. Bai, liburu arroxa, bai, horra ala ditzen diogu guk ere hemen, liburu arroxa, dagoeneko 26 urte bete dituena, eta garai hartan dagoeneko esango dut modernoa ere bazena, CD-ROM batekin batera argitaratu genuelako. Fili, atzera begirakoa egiten duzunean, Norteko Ferrokarrila eta Teknopolis, ze irudu islatzen dizute? Esango nuke garai horretan ausartak izan ginela gauza berriak martxan jartzen, eta gaur egun ja erabat demostratu dutela ausardia eta gaitasunak badaudela, eta horiek gainera etengabe berritzen ari direla. Euskararentzat bide berriak urratzea, aparteko hiztegi bat, zientzia divulgazioko referenteak diren edabideak, lan munduan berritzaileak diren bideak. Egitea mikroproiektua bera niri asko guztetan jaten zerbait dela, ez da. Esan zorionak Eluiar. Zorionak Eluiar. Mila 1972an Donostiako San Martzial kalea ingeniari eskolako hainbat ikasleren biltoki bihurtu zen. Larunbat arratsaldero elkartzen ziren eta zientzia testuak euskaratzea zuten helburu. Orain dela 50 urte, aitzindari haiek Eluiar Fundazioaren lehen urratsak ematen ari ziren eta 26. zenbaki honetan zuten egoitza. Kaixo, egunon, zer Kaixo. Mileire, zuek? Andoni eta Mikel. Urte askotarako. Berdin. Mikel, Andoni, San Martzial kaleko 26. zenbakian gaude. Eluiarren lehenengo egoitza. Alaxe da. Bio geratzen zarete begira horrela irribarre batekin. Bai, hainbat aldatu dira kontu, orain zaila da. Hau oso aldatua da, orain noski. Hemen hasi zen dena. Bueno, hasiko zen beste leku batean. Bai, baina ez zabiltza oker. Ez zabiltza oker, hemen hasi zen. Baina hemen hasi zineten biltzen, etortzen zineten astean zenbatetan. Fijo, astean behin, larunbat arratsaldero. 3 ordu. Eta gero, aste barruan, inoiz tokatzen zanean baita ere. Baina, berez, larunbat arratsaldeko jarduna izatezan gurea, hainbat urtez. Eta barrutik nolakoa zen? Hau jesuiten zera zan zentro bat, Zirkulo San Ignacio zuen izena. Berez, jesuitetako ikasle horien elkartea eta horako gauza zeuden hemen. Eta beste jende bat biltzen zana hainbat gauzatarako. Eta gauza oso desberdinetarako gainera. Denbora pixkat egin genuen hemen, baina halako batean esan ziguten obra batzuk egin behar zituztela. Eta, alde egin behar izan genuen hemendik eta beste leku batzuk bilatu. San Martzial kaletik Koldo Mitxelenera, eta hemen ere badauka zentzua, gu egoteak. Bai, neurri batean biok hemen ikasitakoa gara, eta gu bakarrik ez, bai Luis Mari Bandrés, bai Jesus Mari Goñi, eta neurri batean han izena hartu eta han hasi aurretik, aurrelanak egiten hemen bertan hasi ginen. Hau zer zen? Ingeniaritza eskola, Nafarroako Unibertsitatearen ingeniaritza eskola. Gaur egun Teknun izena duen hori, hemen zegoen. Eta Eluiarren, ez dakit nola, ez dan, hasia edo sopa hori zergatik hasi izan sortzen hemen? Ez da jakiten erraza. Lehen Andonik esan du, eta egitea da, etxetik euskalduna ginen. Zitzaigun buruti paserengo familian, da hurbileko lagunekin, da erderaz egitea, normalean euskaraz bizi ginen. Baina bagenekien, luma hartu orduko eta liburu batea arrimatu orduko erderaz egin bertzala, zaitzeo, besteik.
Orduan geure bizia banatu geneukan, nolabait ere eguneroko mintza jardun arrunta euskaraz bideratzen genuen, ahaltza neurrian, Donostian ezin baizan, edozein lekutan euskaraz egin orduan ere, baina, bueno, hurbilekoan bai, eta gero beste maila batean ikasketak egin behar ziren nian, hasi lehenengo hasieratik eta unibertsitatean hori erderaz egiten zen. Eta hortik etorri zen da kontxa eta hau euskaraz nola esango genikek, oain ikasten nahi gehan hau, eta banik hola esango nikek eta bestia eta hortik hasi ginen. Eluiarren hasierarik baldago? Nik egun jakinik ez daukat, badakit esate bateako, egun batean Juanjo Gabinak bazian bespa bat, eta bere bespan joan ginela Don Boskora, Luis Mari Bandresekin hitz egitea, lanean hasiko ginen. Eta hola hasi ginen, danon artean bespa batean joan da, eta bai, nik ere hemen klase batzuk euskaraz emate izkiat, eta apunte batzuk egiten ari nauk, eta bueno, bilduko gehituk, eta nun bilduko geha, eta hola. Hola, eta nun bilduko geha, jesuiten zera zentro hortan, zirkulo zainazi hortan, eta ez dakit nor joango zen horra eskatzea, igual joango zen, ez dakit. Behintzat, onartu gintuzten hor, eta hasi ginen biltzen. Onartu gintuzten. Bai, alaxe da. Bai, ze guk ez geneukanan harremanik eta ezer. Eta, bueno, eskuzabalak izan ziren, egia esan, ze garai hartan, 1922, badakigu ze garai ziren, bueno, euskaraz aritzen ziren tipo batzuk hor biltzea eta igual ez zegoen hain ondo ikusia edo hain errezatzen. Abiatu zineten eta nola? Ze baliabideekin abiatu zineten? Gure burua. Gure dedikazio personala, larun bat arratsaldeak. Gero hasi ginen diru eskatzen, handa hemen, genuen txosten bat, izena ere jarri geniona, de todos es conocido, deitzen genion, ze azten ginen esan ez, de todos es conocida la situación de nuestra lengua, no sé qué, diru eskatzeko. Eta bueno, kutsa bat, takinor, ematen ziguten. Eta nola idazten zenuten? Eskuz. Eskuz dena. Bueno, idaz makinagoa zeuden, baina Olibeti piuma eta olakoak. Eta fitxak eskuz de bai? Fitxak, guk egin da, Mikelek eta bainik eta beste batzuk, milaka fitxa kartulinazko egin ditugu. Eta fitxa horietan zer biltzen zenuten? Fitxak zertarako ziren? Gauza askotarako, baina bat azan, minimo komun multiplo, hemen inork esate, aldo euskeraz, alakok esateik, eta nola esateik, eta hola. Eta gero fitxa horiekin zer egiten zenuten? Azkenean iztegiak. Azkenean bai. Laneako baliabideak sortu. Euskeraz gai horietan geure burua trebatzeko Andonik esan duen bezala, hortik hasi bai ginen. Lehen da bizi guk ikasi beharko jau hau esaten, ze bestela ze hasiko geha inori itxurak egiten. Guk hagola esango genikek, eta jartzak eskribitu eta hurrengo larun bateako ekartzak. Eta igual, bosei horri aldeko zerbait ekartze zizun da... Bueno, aurreneko liburua, fizikako liburu gorria. Gorria ditzen genion, azala gorria zuelako. Txorakeria da galdetzea zenbat izan zineten hasieran. Noski, zuek hitz egiten duzue, agian ez dakit begiz jota badakizuelako nortzuk zarete, baina gero, hasten zarete hitz egiten, eta ariak egiten du... Gure bilkura larun batetakoak irekiak ziren. Horrek esan nahi zuena etortzen zela, eta nahi etzuena etortzen da kito. Orduan, gero eta jende gehiago biltzen hasi zen. Eta hasi ziren gainera, gu ginen denok nola baiterik ingenieritzakoak, eta hola, matematikariak da holakoak. Baina gero hasi ziren etortzen zuzenbidekoak, ekonomiakoak, eta beste gai batzuetakoak. Horiek atzetik etorri ziren nola baita, beranduak etorri ziren. Eta orduan jende asko pasada, eruiarko fase hartatik. Gero ja jendea profesionalizatu egin zen, eta langilea zeuden, eta bar. Baina, bueno, hasieran dozena erdi bat izan ziteken, nola baiteko muina, fijo xamar biltzen ginena, behar bada dozen erdi bat. Eta gero, bere ala osatzen hasi zen. Zenbat urteetan izan zen hori? Bilkura, larun bateako bilkura, 20 urte, justu. 20 urte, 72-tik 82 da. Eta zuek, gaur egun, Elhuyarren inguruan hitz egiten duzuenean, zer da sortzen zaizuena? Zer nolako resonantzia sortzen dizue horrek? Hizkuntzari
gizarte moderno honetan eta aurrerantzean letorkeen hortan jendearen beharretara egokitzeko tresna bat eskaintzen saiatu ginen gazte talde bat izan ginen. Saiatu ginen, ze neurritan lortu da, hori geroak esango du, baina nik uste bere arrastoa utzi duela saioak. Bai, legunean komentatzen nion nahi zuzen Guillermo Roak aintzien elkarrizketa batean irratirako, eta ez denean nola niri behin Jose Maria Identierretak esan zidan, erderaz hitz egiten zuen nirekin, hori garria, eta esan zidan, el éxito es durar. Hori esan zidan, eta nik hori beti gogoan dut. Eta 50 urte iraunduen zerbaitek nola lako arrakasta izan du. Konforme. Konforme. Laurogeigarren hamarkada aldaketa garaia izan zen euskal gizartearentzat, baita Elhuyar Fundazioarentzat ere. Lehenengo aldiz elkarte gisa erregistratu ziren eta Garibai kaleko eraikin honetan izan zuten egoitza berria. Elhuyar Fundazioa garai berrietara egokitzen ari zen. Bueno, animatzea altzea beste liburu batzuk egitea. Oain jubilatuta zaudela. Oin? Liburu egite? Claro, hoi da. Oaingo, zeri buruz naizuna, zure gaia hartu, eta bestela ikasi nebalen bazu dizente hartu. Badaukazue amankomunean zeo zer, testu liburuak. Noski. Nola hasi zineten lanean testu liburuetan? Bai, kontuan hartu behar da, ari garen garai hortan, 77, 85 hortan, euskara zegoela iaia etxeko eta familiako hizkuntza moduan. Etorri ziren gero ikastolak ere hasi ziren lanean, eta horren sortu zan hor giro bat, esateko ez, euskara etxean bakarrik ez, zabaldu behar dugu beste ere muetara, eta hor zan Elhuyarren gunea. Elhuyarren sartu horretik, eskola politeknikoan nengoen, danaz ikasketa guztiak egiten zian erdera. Eta ikastolatik etorri zian ikasleak eskolara. Daiei erantzuna eman behar zitzaien, ezin dain ordura arte euskeraz ikastea, eta bapatean erderara pasatzea. Orduan, niri tokatu zitzaidan horri erantzuna ematia. Irakasleekin hitz egin nuen, eta baina ez zegoen ezer. Eta norbaitek ez da jenez gogoratzen esan zian, zergaitik ez zara joeten Elhuyarrera. Ni Bizkaitarra naz. Eta honin alfabetatu gabea nintzen. Bueno, euskal hermanekien, baina alfabetatu gabea. Eta egon nintzen Donostira. Elhuyarrera. Eta egon nintzen ara lotzatuta. Negozian Andoni Zagarna eta guzti, mai batean, ez pentsa, maitxu batean. Untxe esplikatu duana, han esplikatu nien, eta esan ziaten, gu besteku, ez dago. Gure guzu zerbait egin, zeuk egin. Harik ez zuten espero nik zerbait egingo nuenik, baina nik kaskagurran naizen ez, egin nuen. Eskuz, Eskuz dana? Bai, eskuz, dana. Irudian egin, eskuz, dana, geometria guztia. Eta orduan eraman nuen urrungo zenean, da gelditu zian harrituta. Da handik aurrera Elhuyarrekin. Harremanetan jarri nintzen, da Elhuyarko bat izan nintzen orduan. Orotara zenbat liburu itzultzen egin duzu lana, elkarrekin? Bueno, elkarrekin ez dakitzen bat egin ditugun. Ni behintzat dakit, horrek izango zian 6-8 bat, marrazkigintzakoak, matematikakoak. Bai, txapela gaz dago gainera, porta bat, matematika, mukikarekin egin nuen. Txapela, matematikako txapela, edo matematikako txapelak. azalean,
badau berdea da gainera ondino ikusten hau, eta irudi bat, mudu gaztetxu bat, da txapelagaz. Bai, hasieran oso etxeko fotokopia modukoak zian, baina gero jazkenean diseinuak inzian, osea, keia txapela, berdeak, eta horrelakoa, baina hasieran zian oso xumeak. Evoluzioa argia da, ez? Hasiera batean mekanografiatuta, xumea, formulak eskuz, urteak aurrera, aldatzen dijoa kontua, eta liburuak hartzen du beste nola baiteko, ez dakit maila, baina bai presentzia edo. Liburu itxura hartzen du. Zer suposatu du Eluiarrentzat testu liburuetan horrelako lana egin alizatea? Elkartearen bete beharretako bati erantzutea. Eluiar sortu zen horrelako utsuneak betetzeko eta horrelako zuloei kabida emanteko. Ezkerra norbait, ez da norri izan zen, ez daiteko Ramon Etxebarria izan, ala norri izan zen, ezan ziana, jo nahi Donostira, Eluiar hartzeok. Bestela, Dordontxe zabaldu zen, argi bat piztu zen, ara joen da. Bestela, ahase iluntasuna. Zelan esan beharrien nuguke, torgojua, askoina, aristak eta perdoiak, ez genekin, hori handik etorri zen. CD-ROMa ez da informazio bilketa sistema soilik, sistema multimedia ere bada irudiak eta soinuak ere biltzeko eta erakusteko gai delako. Laurogeita hamargarren hamarkadako ekimen nagusienetako bat Eluiar hiztegia izan zen. Gaur egun online erabiltzen dugu, baina garai hartan papera besterik ez zegoen. Itziar, egon gara Eluiar sortu zutenekin, edo sortu zuten batzuekin, eta bereik azaldu ziguten, hasiera batean, hitzak biltzeko, hitz horiek fitxetan gordetzen zituztela, eta fitxa horiek zapata kutxetan, eta fruta kutxetan. Fruta eta zapata kutxa horietatik, hemen ikusten dugun honetara, denbora asko pasatu da, eta gauza asko egin dituzue bitartean. Bai, denbora asko pasatu da, eta hiztegi bat lantzen zuten, fitxetan sartzen zituzten, gaur egun datu baseak erabiltzen dira, urteak dira, Eluiarren datu baseak erabiltzen direla hiztegiak egiteko. Lehenengo hiztegia, 1986an argitaratu zena, paperean argitaratu zen, baina datu base baten gainean egintzen lana, hau da hiztegileek eta lexikografoek, kaxetan ez, baizik eta datu basetan egin zuten lana. Hiztegia, liburu arroxa. Irribarre ateratzen zaizu. Bai, liburu arroxa, horra ala ditzen diogu guk ere hemen, liburu arroxa, dagoeneko 26 urte bete dituena, eta garai hartan dagoeneko, esango dut, modernoa ere bazena, CD-ROM batekin batera argitaratu genuelako, CD-ROMean bertan bilaketa aurreratuak egiteko aukerarekin, eta bai, nolabait garai hartako beharrei erantzunez, ez? Euskararen normalizazioan urrats bate aurrera egiteko, beharrare bazen, ez? Hiztegi baten beharra, gero eta gehiago itzultzen zen gaztelaniatik euskarara, ziur aski, euskarazko edukien sorkuntza areagotzen ari zen, hiztegi baten premia zegoen. Eta etxeko banda baten txanda, Laukotea, Euskal Herritik, eta supertalde horietako bat musikari ezagunak egitasmo berrian, Zelanda. Begira, gu gaztea sortu genuenean egia da gure artean eta zalantza batzuk izan genituen hizkuntzarekin, ezta? Zen ordura arte egin gabeko irrati mota bat, batez ere gazte jendeari zuzendutako irratia zen, horrek hizkuntza propio bat ere eskatzen zigun, agian falta zitzaigun hizkuntza propio bat, ezta? Eta guk ez dugu hortan ezer asmatu, joan gara leku ezberdinetatik hartzen, jendeak kalean erabiltzen dituen hitzetatik, edo ez dakit, musika munduan eta erabiltzen diren hitzetatik, ezta? Hortaz segituan konturetu ginean, zan gazte jendeari zuzendutako irrati bat, eta batez ere musika munduko irrati bat. Beraz, hitz batzuk askotan erabili bat genituen. Hit, bombazo, arrakasta, single, disko, eta horrako kontuak, ezta?
Orduan, askotan erabili behar dian hitz horiek beti ez errepikatzeko sinonimoak eta behar genitun. Ba ez dakit, iraupen luzekoa, albuna, kantu bilduma, eta horrelako hitzak, ezta? Eta pixkanaka, olakoak gehitzen joan ginen. Eta, bueno, nik uste egin batean orain, ja, hori lortu dela, ezta? Gero asko gertatu zaigun beste gauza bat izan da, karo, gaur egun oso eskura daude Eluiarren hiztegiak etori. Baina hori, gaur egun, gure garaian etzen olakorik. Gure garaian etzegoen hiztegirik. Bueno, hiztegiak bat zauden, hiztegi fisikoak, baina etzen orain bezala ordenagailuan idazten ari zara nola da, jartzutu, beira, hola, terrazta, eta ez dakitzen, eta, garai hartan, altxatu, behiratu, igual hiztegi hori beste norbait ezokan beste leku baten eraman da, bueno, betiko eztabaidak izaten zian, ezta? Bai, bueno, azken urteetan gauzak asko erraztu dira eta asko arindu dira zentzu horretan. Baina Eluiarren hiztegiak beti egon dira hemen. Eta orain ere askotan jotzen dugu, bueno, nik egunero jotzen dut kasi Eluiar hiztegira. Lehenbiziko gauza egiten duana da, ordenagailua piztu, ez dakit zer, ja sartzen ez guk lan egiteko erabiltzen dugun aplikazioan, eta segituan Eluiarrena jartzen dut, segituan etorriko zailabako lehen da biziko hitz hori, esan ez, hau nola da, eta jarrita, bueno, horren da ez. Bueno, niretzako ezinbesteko tresna da. Nik egunero erabiltzen duen hiztegi bada. Bai, bueno, gu gainera batez ere nazioarteko musikekin eta lan asko egiten dugu. Eta ez hori bakarrik, geure informazio ere, behira horretan ere zenbat aldatu dian gauzak, ezta? Garai batean, talde batetaz zekizuna, eta punto. Gaur egun aldiz, bueno, zu baino askoz gehiago dakin tramankulu badaukazu aurrean, eta horrek asko laguntzen dizu, baina, klaro, hori askotan egoten da, edo gazteleraz egoten da, edo ingelesez egoten da, edo beste hizkuntzaren batean. Orduan, askotan jo behar dugu hiztegira, horren ordezkoa zein den jakiteko, ez da, bai, dudarik gabe. Egunero erabiltzen dugun tresna da. Lehenengo hiztegi horretatik, gaur egun esku artean daukagun hiztegi honetara, denbora pasatu da, baina baita ere jakintza evoluzionatu du hiztegi horrek. Bai, azkenean hiztegia bizia da, hiztegia proiektu bizi bat da. Hizkuntza eraldatzen ari da eta gure hiztegia deskribatzailea da. Beraz, nolabait gizartean ematen diren aldaketa horiek hizkuntzan ere ematen dira eta aldaketa horiek gure hiztegian islatu egiten dira. Eta adibide bezala, esan dezakegu badaudela hitz batzuk garai batean sartzen ez genituenak hiztegian edo okurritu ere egingo ez zitzaizkigunak eta gaur egun sartu ditugunak. Adibidez, plazandre, adibide bat, lehen ez zegoen hiztegian eta orain badago. Edo etxeko gizon, lehen etxeko gizon adierak bazuen beste pixu bat, ez etxeko andreren pixu bera. Eta orain nolabait adiera parekoan jarri ditugu, eta etxeko gizon ere sartu dugu, nolabait etxeko ardurak dituen, etxeko gizona. Guretzat hiztegia gure marka da, hiztegia gure marka da, mimo handiz zaintzen dugu hiztegia, eta bertan nahi izan dugu hizkera berdinzale horren islada izan. Gizartearen aldaketekin bat egiten du hiztegiak. Bai, eta aldaketa horiekin, hizkuntzak izan dituen aldaketez gain, teknologiak ere aldaketak izan ditu. Hasieran liburu arrosa gure apalate egiten zegoen. Gero internet etorri zen, pantailetara ekarri genuen gure hiztegia, baina gaur egun egiten diren kontsulten 90% mugikorretik egiten dira. Beraz, dagoeneko ez dugu hiztegia ordenagailuan irudikatzen, mugikorrean irudikatzen dugu. Orduan saiatzen gara behar horiei erantzuten eta urtez urte egiten ditugun moldaketa teknologikoak alderdi horretatik izatea. Beharrak ere eraman zaituzte beste teknologia batzuk garatzera. Bai. Elia, aditu. Bai, urteak daramatzago Eluiarren hizkuntza teknologiekin lanean, baina orain adimen artifiziala etorri den honekin edo adimen artifizialaren bolada honekin, ikusi dugu orain arte egiten genituen ataza batzuk edo sistema batzuk adimen artifizialarekin are hobeak izan zitezkeela. Beraz, hizkuntzan aplikatzen den adimen artifizialarekin lanean ari gara, eta adibidez Elia itzultzaile automatikoa oso arrakastatxo izaten ari da. Gure zerbitzu arrakastatxoenetariko bada momentu honetan. Kalitatezko itzulpen automatikoak ematen dituelako. Eta aditu? Bai, aditu ahotsaren errekonozimentuko sistema bada. Aditu.eus egunean erabil daiteke, euskeraz eta gaztelaniaz funtzionatzen du, eta azken finean hitzez esaten ari garena transkribatzeko kapaz da. Hau da, testu bihurtzeko kapazitatea dauka. Eta hau ere adimen artifizialarekin sortutako sistema bat da. Hizkuntza eta teknologiari dagokionez, etorkizunean ikusten duzue zerbait argi, etorriko dala, horretan lanean jarri bar garela? Guk argi daukaguna da, hizkuntza teknologiekin lanean jarraitu behar dugula,
euskaraz jarraitu behar dugula, naiz eta elean iztuna diren gure teknologia gehienak, baina euskarari aparteko garrantzia bat eman behar diogula, horretarako gaude, bai? Elhuyar horretarako dago. Eta gizarte iritsi behar dutela teknologia horiek. Zertarako? Nik nire etxeko telebistari euskaraz hitz egin ahal izateko. Bai, euskarak nonbait egon behar badu da, gure etxetan egon behar du. Eta horretarako ingurune digitalean egotea derrigorrezkoa da. Eta hor egongo gara. Eta bidea egingo dugu horraino iristeko. Euskal enpresetako euskara planak 80. hamarkadan iritsi ziren. Elhuyar Fundazioa izan zen horien koordinatzaile eta bultzatzaile. Antzolako Elai enpresa izan zen aitzindaria euskara plana martxan jartzen. Elhuyarren lan ildoetako bat aholkularitza zerbitzuak dira. Eta horien barruan euskara plangintzak. Zer egiten duzue? Euskara planetan egiten duguna da lehenengo gauza diagnostikoa da. Erakunde baten euskararen erabileraren eta presentziaren diagnostikoa da. Argazki ateratzen dugu ikusteko euskarak zegoera daukan erakunde horretan. Behin argazki hori ikusita, argazki horretan oinarritutako euskara plan bat diseinatzen laguntzen diegu, beraien beharrei egokituta, ze beharrak ezberdinak dira, enpresak ezberdinak diren heinean. Behin euskara plana diseinatu dugunean, plan hori garatzen laguntzen diegu. Eta hor, zerbitzu personalizatu bat eskaintzen diegu. Beti ere, metodo edo lan egiteko modu baten barruan, baina ahalik eta pertsonalizatuena. Azken finean egiten duguna da, enpresari euskaraz lan egiteko erremintak eta baliabideak eskaintzen dizkiogu. Horietan lehenengo euskara plana, 1991an egin zenuten Elai enpresarentzat. Bai, Elain konturatuta zeuden, tailerrean bazeuzkatela euskeraz bakarri funtzionatzen zuten langileak. Baina arriskua bazegoela hori galtzeko, eta argi zeukaten euskeraz lan egin nahi zutela. Orduan gogo hori sortuta zegoen, eta ekintza batzuk egiten eta hasita zeuden. Lehen aipatutako euskararen aholku batzordean sortutako hori eta Elairen nahia nunbait elkartu ziren eta Eusko Jaurlaritzak lagunduta eta Elhuyarren lan teknikoarekin diseinatu zen hori da. Lehenengo euskara plana Elain. Elain persona bakarrik ez dugu euskara zeitzen, ez pentsau, Hemen makinape euskara zeitzen dabe, baina majo kostauta, Batzuk ez zuten nahi itzultzei gure makinak. Eta hor sekulako problemak izan genituen. Eta batzuk, hasieran, nolabaitan, egon zan, kanpoko enpresa bat, etzuena nahi fitxeroak emon, eta hor problemak izan genituen. Baina gaur egun, dauzkogun makina guztiak euskeraz daude, eta lana euskeraz egiten da. Eta garaiaretan gaitasuna etzaukenak ere, nahi izan makina euskeraz egon, beraiek 15 egunean zeituen harrapatu zen makina nola zebilen, eta ez zen problemarik egon. Hor etorri zan euskara plana martxan jartzia jarri zan 1992an. Klaseekin eta erabilerarekin hasi ginen. Baina horre hon zan aurrelan importante bat 1991an Elhuyarrek egin zuena eta Elhuyarrek garaiaretan egin zuena zan bidegarritasun txostena. Hortarako donzien hemen zebilen langile guztiekin. Eta horren oinarria zan euskararen gaitasuna bai, baina euskararen erabilera. Elaiket zuen nahi hemen sekulako titulazio pili eukitzia. Elai nahi zuena zen, lana euskera zeikia. Eta hortarako, baliabidea zituen bertan zeren langileak. Gurean proba pilotua izan zen, hori, lehengoa ziginalako etzeguan aurrekaririk, eta dana zen esplorazioa. Ez gainkixen oso ondo ertengo zaban guztiak. Baina, proba iteginuan, ikuste ginuan nola gindoiatzen, eta zarritan oso ondo gindoiatzen. Orduan, horre bultzatzen ginuan, nola baiten aurrera jarraitzea. Eta konturatu ginen, handik, denpora batera, hor gaitasuna falta zebenak, gaitasuna eskuratu zebela, eta horrek ere pasatu zien erabilerara. Euskara planak iraun zuen 1992tik 2013ra. Eta guk aurrez ezarritako helburu guztiak bete ginutzen. Momentu hortan, gauzak aldatzen doiatz, orduan naiz da euskara batzordia desagertu, hor dago euskara taldea, nolabaitean ikusteko, gure atzera urratxik ez dagola, aurrera goiatzela, eta datosten errenka berriei aurre egiteko. Orduan, nolabaitean badago ardura bat ongi hobe izendatua,
euskararen jarraipenari aurre iteko. Zeintzuk dira aurrera begira dituzuen erronkak? Azken finean euskararen bizi berritzearekin lotuta dauden erronkak, ez? Ezagutzan salto handia eginda, lan handia eginda, hezkuntzan egindako lan horri esker, baino erabileran salto eman beharra dago, ez? Norbanakotik komunitatera erabileran salto egite hori da erronka handia. Gero, kontuan izan behar dugu baita ere, hurrengo urtetan Euskal Herriko enpresetara etorriko direla euskeraz ez dakiten persona asko. Eta persona horientzako ere harrera planak ondo planifikatu behar dira eta hizkuntza harrera egin beharko zaiela, ez? Euskara plan batek arrakasta duenean, nola jasotzen duzu hemen? Guretzako horiek dira gure lanaren emaitzak eta gure lanaren satisfazio txikiak, ez? Hartzaionak egiten du emaile ona. 16 lagun izatetik 95 izatera iritsi gea. Emanez eskertzen baitu hartu duena. 21. mendea iristearekin batera, Elhuyar Fundazioak hedabideetara jauzia egin zuen. Elhuyar aldizkaria, Norteko Ferrokarrila edo Teknopolis saioak sortu zituzten eta gaur egun zientzia divulgazioan erreferenteak dira. Nola izan zen Elhuyarren lanean hastea? Oso prozesu naturalan ere kasuan, bestaldetik ezagutu nuenik Elhuyar. Elhuyarreko kideak gonbidatu gisa etortzen ziren garai horretan egiten nuen irrati saiora. Astean behin etortzen ziren, zientzia eta teknologia kontuak euskeraz jorratzera, eta halako batean aukera suertatu zen, bestaldera pasatzeko ez da. Eskatu zidaten, kazetaritzaren ikuspuntu hori txertatzea orduan egiten zen Elhuyar hartan, eta horrelaxe heldu nintzen. Egia esan oso prozesu naturala iruditu zitzaidan eta zoragarria. Beti gustatu izan zaizkizu zientziak? Sekulan ez. Sekulan ez. Eta uste dut, horregatik pentsatzen dut, horregatik ezakit irudituko zitzaien perfil egokia nintzela, ez da? Zientzian bereizikin baite zuen eta arekiko harreman txikia zuen norbaitek egiten duenean ura azaltzeko alegina behar bada jendartera zabaltzeko orduan beste bide bat, edo beste bide batzuk behintzat urratu behar ditu derrigorrez. Nola jaio zen, nondik jaio zen Norteko Ferrokarrila abiatzea? Norteko Ferrokarrila esango dugu lehenengo irratsaio izan zala zientzia divulgazioan. Neri oso evidentea iruditzen zitzaidan, probatu behar zirela beste bide batzuk. Ez bakarrik ia jendea datorren gure formatora, baizik eta guazen alegina egitera gu jendea dagoen tokira joaten. Gure edukiekin. Irratitik nentorren neronek. Orduan logikoa zen, nola bait esatearren, berriz ere irratia erabiltzea plataforma gisa, ez? Saioa egitera. Horre berehala konplizitatea lortu genuen Euskadi Irratian, eta bi aldiz pentsatu gabe, martxan jarri genuen. Eguraldia astorarazi omen digun fenomenoari buruz hitz egin nahi dizuegun gaur. Otsaileko piztizaleon berriak azaldu ditugunean esan dugu, otsaila nahikoa berezia izaten ari dela urtean. Eta irratitik? Telebistara, Teknopolis. Bai, berealaxe. Nik esango dute jauzia oso naturala zala, Miramonen pixkanaka gure tokia egiten ari ginela eta ikusitzen aukera hori ere telebistara eramateko. Gaur abiatzen da ETB-en Teknopolis saioa. Gure jakinminari erantzutea helburu duen tartea, kuriositatea eragiten diguten gaiak aztertzea xede nagusia duena. Pilita, nola ahokatzen da hainbeste denbora behar duen disiplina bat, horren askar joan behar duen beste disiplina batekin? Ze zientziak behar duen duzu kaldatua izan. Bai, eta divulgazioarekin egiten duguna da askotan erakutsi
ze desberdinak diren hainbat mundu. Beti esaten ziguten, helburua da zientzia modu erraz batez erakustea. Eta asko diskutitzen genuen hori. Ez dut uste hori denik divulgazioaren helburua. Ez dela erreza izan behar, ez okera zertan. Gauza batzuk berez konplexuak dira. Eta konplexutasun horretara ohitu egin behar da bere burua edukatutzat duen gizarte bat. Eta hori da divulgazioaren lana. Divulgazioa ez dakit zeinen azken asmakuntzaren titularra, hori ez da divulgazioa, hori albistea da eta bere espazioa dauka. Divulgazioaren helburua da gerturatzea konplexua izanik ere, eta aldala formato, hizkuntza eta tresna desberdinak erabiliz eskuragarri jarriz, baino mozorrotu gabe. Gauza batzuk berez oso konplexuak dira. Are gehiago esango nuke, konplexutasun hori dela zientziak egiten digun ekarpenik onenetako bat. Oda, ohartzea gure mundua berez konplexua dela, eta horri ez diogula zertan bildurik izan behar. Pili, atzera begirakoa egiten duzunean, eta gaur egungo perspektibatik, Norteko ferrokarrila eta Teknopolis, ze irudu islatzen dizute? Esango nuke garai horretan ausartak izan ginela gauza berriak martxan jartzen, eta gaur egun ja erabat demostratu dutela ausardia eta gaitasunak badaudela, eta horiek gainera etengabe berritzen ari direla. Denbora asko pasa da, eta ez bata eta ez bestea ez dira garaiz kanpo gelditu. Jakin dute egokitzen, jakin dute aukera berriak oso ondo aprobetxatzen, jakin dute buelta ematen ere berez medioek izan ditzaketen zurruntasun horri, ez da? Eta beti daukate zerbait berria. Eta, nik batzutan nostalgiarekin, beste batzutan inbiriarekin, baina beti oso gustora ikusten ditut. Aprobetxatuko dut kuriositate bat galdetzeko. Teknopolisen kasuan errezagoa da pentsatzea, baina Norteko izen hori nire dator. Norteko ferrokarrila dira txirritaren bertsoak. Txirritak Norteko ferrokarrila izeneko bertsoetan kontatzen du harrituta nola ikusten duen trena pasatzen, ezta? Eta nola den posible makinak lehen animaliak egiten zuten hori, ezta? Eta esplikatzen du nola funtzionatzen duen motorrak. Esplikatzen du nola funtzionatzen duen trenak, ezta? Hori bertso batean? Bertsoan, Norteko ferrokarrilaren bertsoak. Eta orduan, iruditu zitzaigun, agian divulgatzaile, bea jakin gabe, lehen divulgatzaileetako bat izan zala, ez da? Eta horregatik pentsatu genuen Norteko ferrokarrila jartzea. Konbentzituta, ez zule iraungo. Izena graziosoa zala, baina zientzia programa bat izateko Norteko ferrokarrila, horretan ere... Ikusi. Ikusi. Eskerrik asko, Pili. Eskerrik asko zuen. Kanpora begira egiten diren irratsaioa, telebista saioa, aldizkaria, divulgazioa dute helburu, eta gainera euskaraz. Gure hedabide guztien helburua beti da gizartea ahalduntzea, herritarrak ahalduntzea, guretzat estrategikoak diren zientzian eta teknologian. Nik ezakit batzutan konstiente garen zenbateraino eragiten duten gure bizimoduan, gure egunerokotasunean eta gure sortu dugun gizarte eredu honetan zientzian eta teknologian hartzen diren erabakiek. Adibidez, orain tortzen zaizkite gogora Agustin Arrieta filosofoak askotan esaten duena. Gure gizarte hiperteknologizatua iruditzen zaigu, berez sortu dan zerbait dela. Evoluzio natural bat izan dula gizarteak onuntza. Baina ez horren atzen erabaki batzu daude. Agintariek hartutako erabaki batzu daude. Egunero finantzatzen denean ikerketa lerro bat eta ez beste bat, horre erabaki batzu daude. Eta garrantzitsua da herritarrok hortan informazio ukitzea. Eta zuek ez hori bakarrik, baizik eta erabakitzen duzuela divulgazioa nola ez euskaraz egitea. Hori da, nahi baldin badugu herritarrak ahaldundu eta informazio hori izan dezaten, nolabait egin behar dugu saiakera handi bat kultura zientifiko hori zabaltzeko.
Eta argi dagoena da, nork bere hizkuntzan jasotzen duenean, desberdin jasotzen duela. Alegia, guk euskaldunok gure ama hizkuntzan jasotzen dugunean, nolabiteko atxikipenez erlazionatuko garela gerora zientzia horrekin. Orduan, kultura zabaltzeko modu eraginkor batean, uste dut ezinbestekoa dela euskaraz egitea. Uste duzue helburua bete duela Elhuyarrek? Lortu duzuela jendearen gana zientzia euskaraz helaraztea? Nik esango nuke baietz, adibidez pandemia garaian, etengabe gerturatzen zen jendea, galdetzera hontaz zer uste duzue, hedabideak eta herritarrak. Bai, era guztietara nik esango nuke ez dagoela bakarrik gure esku, zenbateraino arrakastaz egiten den hau. Esango nuke behar dela oinarrian kultura zientifikoa euskaraz zabaltzeko plan bat, alegia. Uste dut gizarte mailan apostu sendo bat egin behar dela, kultura zientifikoa zabaltzeko eta euskaraz zabaltzeko. Arratsaldeon. Bizilabe haur eta gazteentzako ikerketa zentroen sare bat da. Elhuyarrek sustatutakoa eta Euskal Herriko hainbat kokapenetan dagoena. Zuek bazenekiten gure egunerokotasunean kimika dagoela. Adibidez, medikuntzan botikak garatzen dianean, oinarri kimikoa dago. Baina, zuek badakizue zer dan kimika? Bale, baina badakigu danok kimika zientzia bat dala, ezta? Gure ideia da zientzia eta teknologiako erakunde eta eragile eta pertsonak ezagutzea garrantzitsua dela, eta orduan nolabait ikasturte osorako programa bat antolatzen dugu aisialdian haur eta gazteek zientzia eta teknologia gertutik bizitzeko. Ikerketek erakutsi dute, gazteen etorkizunerako asmoetan, bere biziko indarra dakala eta pisua dakala, izandako bizipenak ezagutzen ditugun pertsonak eta erreferentek, ezta? Nesken kasuan erreferenteen gaia gainera bereziki garrantzitsua da, eta zientzia eta teknologian ikusten dena da, etorkizunera begira, bai berdintasuna lortu nahi bada, edo bai maila sozialean ere eskubide berdinketa bat, neurri batean STEM profesiotan lana egingo duten pertsonak egotea garrantzitsua izango dela. Orduan horretan eragiteko gazteek txikitatik ezagutu behar dute zientzia eta teknologia, eta hori da guk Bizilaberen bidez lortu nahi duguna. Hau erabiliko dugu txamponak garbitzeko. 5 zentimoko 2 txampon dituzue, talde bakoitzak baditu 2. 6. urtea da dagoeneko, 6 espaziotan gabiltza, eta begira, lehenengo urtean 7 edo 8 gazte zeuden, eta gaur egunia 200 gazte ditugu. Iruditzen zaigu gizartearen erronkei erantzuteko etorkizunean erean halako espazioak beharko direla. Orduan guk nahiko genuke futbol taldeak edo inglesa ikasteko espazioak dauden bezala edo musika eskolak dauden bezala, zientzia egiteko espazioak egotea Euskal Herri osoan. Eta hori da Bizilabe eta hori nahiko genuke. Bai, hori badau. Hauek badakate bat, bale, oso ondo. Hoi lehortu pizka bat. 2022 urtean 50 urte bete ditu Elhuyar Fundazioak, eta gaur egun aski ezaguna da euskal gizartearentzat. Zientzia testuak paperezko fitxetan euskaratzen hasi ziren 1972 urtean. 50 urte geroago punta-puntako teknologiak garatzen dituzte. Euskaraz hitz egiten duen bozgorailu adimentsua da azken berrikuntza. Hey Mycroft, zer ordu da? Orain 9:49 dira. Hey Mycroft, jarri perlata. Kantatuko dutu zuretzat. Elhuyarrek 50 urte bete dituen honetan, enpresa aurreratuen mailan ari zarete gaur egun. Bai, azkenien hizkuntza eta hizketa teknologiak punta-puntako teknologia da,
Eta, bueno, euskera behor egondain saiatzen gare, ez da? Eta nik uste, neurri batean jo bentzet, lortzen duela. Eta horren erakusgarrietako bada, Mycrofta? Mycroft, bai. Mycroft hau da bosgorailu adimendun bat, ez da? Merkatuen da zen bestiak eta bezala, baina haiek ez bezala, honek euskeraz itxen da. Edo euskeraz indein lanien gabiltz. Trebetasunen inguruan hitz egin duzu. Zer dauka ezberdina beste bosgorailu batzuekin alderatuta? Batetik hori ez da, euskeraz dabilela, honek trebetasunen aldetik beste bosgorailu adimendunen bezalakue da, dauko trebetasunak musikarentzako, eguraldi xandako, alarmak jarri, erosketa zerrenda, galderak itxia, horre gauza guztia, baina euskeraz dabil batetik, bestetik, beste gailu horiek ez bezala, datuen pribatutasuna eta mantentzen dugu, ez dugu itzen erabiltzaileak inditxun bilaketekin eta olako txiegin jendia perfilatu eta gero hori saldu propagandarako eta ezer, eta genero ikuspegi xabe bai landu gure dugu, ez da, beste bosgorailu adimendun gehixenek bezala honek ez dauko emakumezko, ez da, zerbitzari bat dan neurri zen ez dauko emakumezko pertsonalidade eta ahots eta olako gauzak. Eta azkenik landu nahi duena da bai pixkat tokikotasuna, ez da, hau da, albiztiak edo musika eta hola jarri eskero, bertako komunikabideetatik edo indeixela bertako musika, eta erosketak itxaikotan, bertako dendetan eta holako gauzak, ez da. Igor, atzera begiratzen duzunean, hainbat urte dira ja, Elhuyarren. 20 bat edo. Egin dituzuen gauza guztiak ikusita, eta lan egiteko aukera izan duzun gauza guztiei erreparatzen baldin badiezu, ze geratzen zaizu? Ez da erresa, baina proiektu edo zera bat baino, nik esango neuke oingo garaixa oso interesgarrixa dela. Ez da, hizkuntza eta hizketa teknologietan ari garenok, urtietan ikusten dugu, borroka zail bat zauela hor, naiz eta hainbat esparrutan emaitza oso interesgarri eta baliagarrixak eta erabilgarrixak lortu. Jente askondako hizkuntza teknologien gauzarik ezagunen edo ikusgarrixen adibidez, da itzulpen automatikoa eta holako gauzak. Eta horretan, urtietan ez da egon hain ondo, ez da teknologiak ezaguen emuten euskeran moduko hizkuntza baten dako, zauen teknologiakin emaitza honak lortzia. Eta aldiz, azken urtietan eta ikusi dugu, nola itzulpen automatikuen eta asko injan aurrera, eta hori bezala, hizketaren ezagutzan eta sintesian bebai. Eta, esan dut bat aukeratzi ez dela erresa, baina egixe da Mycroft proiektua bera niri asko guztetan jaten zerbait dela, ez da, badaukelako komponente osagai bat, teknologian garapena zaratago, gizarteratzia eta emaitza konkretu bat eta hardwareakin aritzia bebai, ez da. Esan zorionak Elhuyar. Zorionak Elhuyar. Zeinen zaila den etxe bat sortzea, beste etxe guztiak hor daudenean aspaldi. Lekurik ez, eraikitzeko zerotik hasten denez. Zein da urte hauetan, Elhuyarrek gizarteari egin dion ekarpena? Aipatuko nuke batez ere euskararentzat bide berriak urratzea, eta euskaratik abiatuta bertze hizkuntza batzuetan ere lan egiteko gaitasun hori erakustea, eremu berriak irabazten etengabe aritzea eta aparteko hiztegi bat, zientzia divulgazioko referenteak diren edabideak, lan munduan berritzaileak diren bideak, uste dute gure egitasmo eta proiektuak eurak guztiz gizartera enfokatuak dauden neurrian eta inpaktu sozial hori bilatzen dugun neurrian ekarpen hori egunero egiten jarraitzen dugula hori delako gure bokazioa ere bai irabazi asmorik gabeko erakunde bat gara baina batez ere gizarte eraldaketan sinisten dugu eta hori dugu helburu eta mets. Atzera baldin bagoaz,
momentu honetara heldu arte, aitzindariak larun bat arratzaldetan, hasi ziren elkartzen Donostian, ibilbidea hor hasi izan. Gaur egun arte, emankorra izan da, helburuak betetzen joan da? Bai, izugarri eta sortzailei eurei galdetuzkero hoxe hartatu inork ezin zuen imaginatu borondatez larun bat arratsaldetan hasitako bideura, 20 urtez aritu ziren larun bat arratsaldero elkartzen, eta hala ere gaur egun 100 langileko lantalde profesional bat izatera iritsiko zenik, eta batez ere referentzialtasun handiko erakundea eremu haunitzetan, hiztegi gintzan, zientziaren divulgazioan, euskara lan mundura eramateko enpresa planetan, berdintasunaren arloan, itzulpen gintza berezituan eta zer erranik ez azkeneko urtetan hainbertzeko gorakada izaten ari dena gurean hizkuntza teknologiak eta adimen artifiziala, eremu horietan uste dute Elhuyarragitz berritzailea izan dela, esparru berriak irabaziz joan gara, eta 50 urtetako bidea atzera begiratuzkero nik uste dute emankorra ez, agitz emankorra dela. Eta aurrera begira, Elhuyarrek non egon behar du? Nik uste dut, azkeneko 50 urte hauetan egon den bezala gizartearekin harreman estuan, erakunde askotarikoekin elkarlanian, proiektu berritzaileak lantzen eta gizarteak dituen erronkei ahalik eta egokien erantzuten, eta egokitzeko gaitasun hori behin eta berriz erakutsi du, eta uste dut aurrerantzean ere hori izanen dela giltzarria, euskal gizarteak dituen erronkei bide berrietatik erantzunak ematen aritzea.